Kaixo, egunon, zer nahi duzu? Kaixo, boleto bat mesedez. Begira, zenbakio gustatzen zaizu? Bai, hori. Tori. Barkatu, laguntza behar duzu. Ai, bai, mesedez. Ai, mila esker bihotzez, nola eskertuko dizut? Hala, begira, boleto hau, ea tokatzen zaizu. Ai, ongi zaudi min hartu duzu? Lasai, batzat bira egituko dut. Lantzera ambulante bat etorriko da zure bila. Eskerrik asko laguntzagatik, Tori. Hau zuretzako da. Ai, eskerrik asko ezen behar. Kakasa! Joder, mierda! Joder, 20 minututan lan elkarrizketa bat daukat, eta zinez horregala gertu. Ikutara bidaliko naute. Markatu benetan, eski ez dakiz ekatazietan gara, oso despistatuta nabil. Baina, bueno, Tori ordainetan. Ezen beharrezkoa, baina eskerrik asko. Zuri. Barkatu zartzeagatik, baina poltsan beste kamiseta bat daukat. Nahi baduzu, emango dizut lan elkarrizketarako. Jo, eskertuko nizuke. Tori. Eskerrik asko. Tori boleta ordainetan. Eta bihar, ordu berean, hemen bueltatuko dizut kamiseta. Ados. Vale, eskerrik asko. Barkatu neska, ume hau zure alda? Ai ba, nire umea emaiz konturatu, esker. Lasai, baina horrengo batean kontu handiagoa izan, eta ez zu berriz ere. Bai, barkatu, enekin honekan burua. Tori boleta hau trukean, mesedez. Mila esker. Joder! Ai, lasai neska, jasotzea lagunduko zaitu. Mila esker. Tori, mesedeagatik. Ai, eskerrik asko, ez nuen ezer trukean espero. Kaixo! Kaixo, zer nahi duzu? Kafe bat azukreskoarekin mesedez. Ados. ¡Begira! ¡Atención! ¡Ahí está! ¡Al bordo, señoras y señores! Que no había levantado, que seguía aquí. A la hora al punto. Begira, hori nire zenbakia da. ¡Ay, qué bonito! La una del Loteria mediodía. irabazi dut. Haze sortu nezan duzu neska, zorionak. Ea, boletoa? Hau nire eskuetan izan da. Bai, emakume jator bat eman zidan supermerkatuko poltsekin laguntzeagatik. Haze bueltak ematen dituen bizitza. Egia da. Ba, bilatuko dut emakumea eta sariaren zati bat emango diot ordainetan. Primeran iruditzen zait. Kaixo, neska! Kaixo! Zuk eman zidan, boleto horrekin loteria tokatu zait. Zorionak, espero dut dira aprobetxatzea. Eskerrik asko. Ba, pentsatu dut, zuri erdia ematea. Jo, ezen behar baina eskerrik asko. Ez horregatik. Bueno, agur! Ahi ba, zizan zinen boleto eman zenidana, ez da? Bai. Ba, loteria tokatu zaigu. Boletoa kaleko eskale bati eman nion, eta berak sariaren zati bat eman dit. Ai ba, ze sorte ona. Bai, ba, zuri zati bat ematea erabaki dut. Ostras, eskerrik asko. Zergatik. Agur. Kaixo! Kaixo. Eskerrik asko kamiseta guztiagatik. Lan elkarrizketa primera jantzen eta lana gilea da. Posten naiz, baina zuri ere eskertu behar dizut. Eman zenidan boletoa irabazlea izan da. Eta zati bat eman didate. Beraz, zuri ere zerbait tokatzen zaizu. Jo, eskerrik asko. Nik ere partekatu beharko dut. Naia. Bai? Tori, hau zuretzat da. Kontxo, tokatu duten emakumeak hemen enteratu zen. Jo, gezorra dirudit gutxin duten pertsonek eskuzabalak izatea. Bai. Eskerrik asko. Kaixo, Mikel, zer moduz? Asko sobeto, eskerrik asko. Horitzut zara eman zenean boletoaz? Bai. Ba, boleto hori lotegi ere bazido. Merezi duzu, oso bihotzenekoa zera. Boletoa beste pertsona bati eman nion eta gaur goizean etorri da sariaren zati bat ematera. Beraz, ni berdina egin nahi dut. Hostias, eskerrik asko. Zuri! Kaixo, gogoratzen zara nita?
Aiba, nola aztuko nuke zu bezalako gazte hon bat? Gauza da, loteria tokatzen zaigula. Nolata? Ba, historio luzea da, baina gauza da, gu eta beste pertsona batzuei dirua tokatu zaigula eta oso lagungarria izango da. Ikusten duzu ekintza honek are ondorio hobeagoak dituztela. Niri behin esaldi bat esan zidaten eta orain burura etorri zaiz. Erein gabe zer itxaron?